Gabon, aditzen da? Gabon denei eta ongi etorri, Gasna Feria bezperako emanaldi berezi horretara. 2028ko maiatzak 30 gaur larun bata, Deus Piñolen eskerrik asko. Gaur Etxalarko frontonera hurbildu zareten guztiei. 1, 2, 3, 4 eta 5. Aurten, 5. aldia da, dagoeneko emanaldi hau eskaintzen dugula. Ezkinen nahi orduko hasi. Amadeo Arretxeak zenbat aldiz erran behar izan zigun Etxalarren behar genuela egin olako zerbait. Bueno, kostata, pandemia bat etorri behar izan zen, emanaldi hau egiten hasteko, baina egin genuen, bakarren bat horretuko zarete, lehenbiziko urtia eta baina maskarilla zekinarekin nola ibili ginen hemen denak, kantari eta aritu ziren, baina hemen gaude, bortz aldiz, eta ikusten ere gibelian, Madrilela bortz zenbakia eta hainbat, bueno, irudi edo, poliki gaur, bortz zenbakia izanen da itzakia emanen diguna, eta bidaia bat proposatuko dizuegu bortz zenbaki horren aitzakian. Urruneskotik hasiko gara, eta poliki hemen Etxalarren eta fronton hontan akautuko dugu. Poliki elkarrekin eginen dugu bidaia hori gaur arratsean. Az dadila, aurtengoa, 5. ongi etorri denei.
Gaur arratxian, hortz zenbaki izanen da protagonista eta erran dizuet bidaia bat proposatuko nizuela, elkarrekin eginen duguna, eta hortarako zuen laguntza behar dut. Hasiko dugu urrunetik, bidaia hori, bai? Aiatuko gara gero, poliki honak. Hasiko gara munduan. Eta zuen laguntza behar dut, zenbat kontinente daude munduan. Denak argi duzu, Ez da, bat 6 errandu. Zenbatek, 5 o 6? Aurrek 6, da, due 5. Bueno, jendia bizi diren kontinentea dire bortz, bai? Hemen agertuko da, badu azken infoko, ez dugu gospal, armatu dugu, ez? Hala ez da jentzen uret argila, ez? Bueno, baina argitu gara ditu kontinenteak unat, bueno, enria gira, ez? Fokoarekin, bai, bueno, ikustu ze kontinenteak, ez? Bueno, 5 kontinente daude, jendia bizena, ze, bueno, badago 6. bat ere Antartika, jendere bizi ez dena. 5 kontinente horietan abituko dugu gure bidaia, eta horiekin lotuko dugu bertzaldian dauden 5 uztai horiek. Olimpiar jokuak zautuko duzue, lagurtian behin egiten dire, eta 5 uztai horietan elkartzen dire 5 kontinentiak. Eta uztai bakotxak irudikatzen du kontinente bat. Hemen ez dugu kolorerik, bino bakotxa badu kolore bat. Badakizu ez? Irudikatzen duzue. Eraztun urdinak, bueno, ze 5 kontinente dire, hori astekotaren, ja, denen artian, bota, zein? Europa, hitzongi, Asia, hitzongi, Amerika, Afrika eta Ozeania. Txalo bat mutiko iketzen, da hitzongi, gari, ongi, miskorra zarete gero, eskolan ongi irautzi eta ongi ikasi duzu bi gauza, bueno, hortxe. Europa, Asia, Ozeania, Amerika eta Afrika. Bueno, horiek 5 kontinente horiek irudikatzen dituzte 5 uztai horiek. Uztai edo eraztun urdina da Ozeania. Zergatik? Direlakoz, itxaso eta ozeano haunitz. Uztai edo eraztun berdia da Europa. Europa direlakoz, mendi eta baso haunitz. Eraztun beltza da, zein? Afrika hitzongi, handak izun bezala, jendiren azal koloria beltza delakoz. Eraztun gorrila nongoa da? Ameriketako hori zatxegoa da. Ameriketan, indigenei eginez, keinua eta han bandera unitzek kolore gorrila dutenez da, Ameriketako eta azkena da, eraztun horila. Hori da Asiakoa, lurralde hartan badire, Asia. Han badire desertu haunitz, basamortu haunitz, eta horregatik. Bueno, 5 kolore. Kontua da, 5 hauek guztiak elkarrekin lotuak daudela, eta horrek aitzaki eman digu ekartzeko pixkot etxalarrera, eta hemen ere bagarela bakoitzak bere klasekoak, denak kolore diferentetakoak, dena desberdinak, baina elkarrekin elkartzen dire guztai horiek, eraztun horiek, eta hemen gauza bera pasatzen zaigu. Hemen bagaude dantzariak, musikariak, abeslariak, publikoa, hau dena prestatzen ari direnak, dena diferentia gara, bio denak elkartzen gara. Eta 5 urte hauetan elkartuaren bezala, segitu nahi dugu elkartzen. Ez bakarri gaurko egun, ez baizik eta herri bezala ere bai. Ze polita izan da gaur arratsaldean, ikusi dugu guraso elkartekoak bukadilloak egiten, eta arratsaldean hartzaitzak urleiak eta bihar gazan ferieguna. Herria egitea hori da. Elkartzia, bat bertzean lanarekin gauzak sortzia, eta elkar lagunduz, hauniztan borondatez, zer garen eta nor garen erakustia. Uztailek irudikatzen duten lotura hori hemen ere mantendu nahi dugu. Eta nahi dugu 5 urte egin ditugun bezala bertze horren bertze ere egiten segitu. Horretik gaur, 5 zenbakia itzaki hartuta, bidaia hasi dugu takinango puntan, eta gautuko dugu hemen herria eginez, eta segitu zagun bertze 5 urtez 20 elkarrekin. Gustatzen zuen historioa? Segituko dugu. Hau zen da urteko idea. Segituko dugu hurrengoetan ere bortzaren inguruan gauza gehiago kontatzen, pista bertzea bortziri buruz gero torriko gara, bale? Bueno, segitu zagula, hurrengo dantzarintzat, txalo bat.
Etxalar bortziritan dagoela ez da erran denek badakizue, bortz herriak zintzu diren, eta horrengo bortziritara ekarriko dugu. Zein da bortziritan jende gehien bizi den herria? Bera. Zenbat jende bizi da beran? Zenbat? 3.793 lagun bizi dire beran. Zein da bigarren herria gehien bizi direnak? Esakan. Zenbat jende bizi da esakan? 2.700 eta mas etxalo da garintza, ez da pino bada kino dugunek datu adibidez internetik hartu dituguna, hirugarrena zein da? Etxalarra egitzok, etxalarra ez jende bizi gara? 314. Etxu. Etxalo bat xabertzen igual. Baten ganik asmatu, 314 bizi gara. Eta arantza zenbat jende bizi da? 619. Eta igantzin zenbat? 880 Diko hongetan, favorez, mazio zuen, txaloko. Kasle pina, gero. Aitzoki. Hau, eskolan ikasten duzuen? Ez, etxin. Non ikasten zuen, hau zuek? Non? Eskolan ikasten zuen, posa aitzoki. Irakasleen zat? Aitzoki. Bueno, bortziriak, bortz herri dire, eta guria da etxalar. Etxalarri buruz gauza unitza erraten alditugu bertzia bertze, mugak markatutako herria dela, badakizue, nospaitere, akarren batzuk, erabakizutela euskaldunak, banatu behar gintuztela, bi aldetan, gabe, egotea ipar, eta ordutik mugak jarri ziguten, eta orduan, alde batetik bertzera, zemat kontrabando egiten etxalarren, ez? Hori ikasi duzte, kontrabandisten historia badakizkizuen? Ez, hori ez. Igual interesgarria da, eta proposatzen dizuet galdetzeko familian, eta gelako lagunei, eta hemen, badire, seguraski kontrabandista franko, ibiliak, poliki-poliki horiek ere baduzi, orduan interesgarria da, etxalarren izaeraren parte delakoz kontrabandua, eta interesgarria da poliki-poliki historia horiek mantentzia, gordetzia, eta gure nortasunaren parte egitea. Bertzea etxalar da, nekazari herri bat, gero eta gutxiago, oaindikan bakar batzuk, banaka batzuk bazareten, nekazaritzatik, eta ardietatik, eta bizzaretenak, horire poliki ez da denbora batean bezala, baina gaur probistuko dugu etxalarrari buruz erraten aldiren gauza guztien artean, pixko bat errekonozimentu bat egiteko guainik ere segitzen duzueno baserrian lanian, eta animaliekin, eta baratziarekin, eta guainik poliki mantentzen duzuena hemen izan garen hori, ze importantzia da, bada erraira bat, bada esaera zar bat, erraten duena, izan zirelako gara, eta garelako izanen dira. Izan zirelako gara, eta garelako izanen dira. Ezin du batzen du inoizen ondik heldu garen. Gure peatama eta tetxitamatxik non egiten duten lan, eta hemen dena baserritarrak izan dire. Eta baserritarren barrenean ze garrantzitsua izan den emakumezko baserritarrak egin dutena. Zenbat lan egin duten itxin kanpun eta barrenin. Eta sukaldeko lanak, eta aurrakazi, eta arbilak, eta bazter. Orduan gaur, bertze guztien baimenarekin eskatuko dut txalo bat, etxalarko emakume baserritar guztientzat. Zuek bai meritua. Zuek bai, lana, zuek gabe, nik posible izanen, horremertze urtetan mantentzia, etxalar bezalako herri bat. Horrenak egitio, etxalarko baserritar eta hartzai eta guztientzat. Batez ere, emakumientzat. Gauza, unitz gehi ere, arratalako genuke etxarri buruz, ja, xilduko naiz. Eta emanen dugu pasua, abeslariei eta dantzariei. Hori neko duzu pekatzen dutez. Bueno, posala, txalo batak horrengo emanaldiaren zat.
Bueno, motxe egin dut, zain ez solasini denbora edo dantzari dantzamina, orduan, saiatuko gara laburra egiten, bale? Hortz zentzumena, zer ez zentzumena, badakizu edenek? Bai, zeintzu direk, zentzumena. Barri bartzen erekin presentatzen hau zueken, ja bilden aurteko solasein. Torri izte pili gura, joan, torri izte pili. Torri, venga, txago bat okaitza. Entzumena, ikusmena, usaimena, adimena, ikimena, entzumena. Arraxe, remertzain den antzinen egotea, impreso egiten dura bai ez. Gaur baztertik aizagoa da ez. Bos zentzumen dire bat, adibidez usaitu. Gaur ezin dugu usaitu gozan direka, minio bihar gasaferi egunen egon behar duzu hemen, baduze gasna usaitzeko aukera. Dastamena, gaur igual gutik, nahi baduze bihar gasaferi egunen bada probatzeko eta gozo mitz. Dorreko zarete bihar? Bale. Ukimena, gaur ze ukimen klase dago hemen. Adibidez txalo egitea. Txalo eginez, ukitzen dugu eskua bat egertziri ez, egin egin txalo nahi batzen dira. Eta ikusmena, baden ikusmena ez, zari gara ikusmena antza saio bat, antzak itzungi. Azein falta zaigu, entzumena. Entzumena, ari gara ditzen hemen. Musika, eta nire bai, eta abes batzare bai ez. Ungi ari dire? Bai. Horren urte hau presentatu nirekin baten hau? Zu gari? Igual bai. Aspaldia nintzen nire errate behar nula ordezko bat, urte hau nintzen ari ben rollo sartzen. Igual lagundu eta ez horren urtin? Hine dugu ero trato azuketan. Igual, venga, txalo bat bilentzat. Zer poza, norbait ordezkoa. Eskerrak portin. Manuko egoa. Norbaitek relegu hartzeko niri. Gero solasteko barazu da bile, gari. Bueno, bortz zentzumenak, bertzaitzakia bat bortz zenbakiaren zat, rollo eta gero, venga, goazen antzarekin eta agesarekin. Venga, txalo bat.
Bortz zenbakiarekin ni ere bortz aldiz ateitzen idea zen, baina uste dut sobezkoen ez zela agertzen gaur. Zer sobera gustatzen hainbertze protagones mordo ninen dut, motxa marrago, bale? Bortz pentagrama ditu, bortz lerro ikusten duzu hor, eta bortz atz edo behatz ditugu eskutan, eta bortz behatz ditugu zangoan, gaur dantzariak finari dire dantzan. Eta bertzege, probeistuko dut musikariei, ze musikariek ere behatzak fin ibiltzen dituzte, gitarrarekin, akordearekin, txistuarekin hortaz, hasiko gara eskerrak emanez eta txalo bat. Eskerrik asko Errege, Nerea, Patin, Iñigo, Javier, Itxaso, Antonia, Adela, Amadeo eta Marijo. Eskerrik asko, zuen behatza eta infin ibiltzea batik, txalo zentzen.
Bueno, zer moduz? Gustura zaudete? Arratseko 11 badire, eta ja ordu batera auke dugu hemen, Akautzen hasi behar dugu, ze ondarko kantua falta da, ondarko dantza, harina. Horrekin akautuko dugu. Bena. Zarentzu gu etxai bateko da loitera, ez? Ez, duzen horik. Horrek urte baterako luzeixo imarko du orduan. Bueno, lehen eman ditugu eskarra musikari egin, egia da gustatzen zaigula urtero pixko bat eskartzea rekonozitze egiten den lan hemen, eta biztan dago hain zen giru aparatu duten txalarko kantariek, ze guztu ditu garen kantari denak, Maren dugu txalo bat. Haupa txalarko kantaria! Alberto Gaza, Alberto, zure lanagatik, abesari guztiari, haupa zuek! Eskerrik asko, kuadrilla, zen entzaio guztiengatik, horrenbertze ordu pasatzeagatik, eta hemen urtero hain ahots goxuekin eta hain kantu ederrekin guri horrenbertze gozatu arazteagatik estimatua dago. Eta gero ateikotugu denak urtero bezala egin ditugu argazkik eta hori guztia, baina lehenago eskarrak eman edizkiegu baita ere hasieratik idea beria izan zelakoz, gaurko saio hau aurten 5. aldiaia, baina berari gogotu zitzaion, berak paratu zuen azila, hortaz favorez, Amadeo Arretxearentzat txalorik haundina, eskerrik asko Amadeo, eta bereziki eskerrik asko Olaia Matxikoter ere bai, haupa Olaia. Zuk ere, haze lana egiten duzun, antzara irakasle. Haupa Olaia, errateko zarete, ondarrian benak. Bueno, azkeneko emanaldia, honekin jakautuko dugu, gero badakizue ondarrian beti bezala, teko gara denak elkarrekin, argazik egiteko eta despeditzeko, momentu mepin, gaurko akautzeko, 2008 bortzeko, Gasna Feria bezperako emanaldia akautzeko, zuekin, harina.
Arteatik mobilak egin argazki hauen antzare guztiak horretuguela pres-pres, eta lehen eskarrak ematen hasita, probestu nahi dut, eskarrak emateko Angela Torresi ere, azelan egin duen arropa josten eta laguntzen, txalo bat Angelaren zat, eskarrak asko. Akontzeko urtero bezala, tekoitugu dena, badakizue, hemen, herria egitea zer da, hau. Hau da herria egitea, ez? Hau da etxalar, bakotxa bere maneran aportatzen du zerbait, ez batzu dantzan, bertze musikarekin, bertze batzuk mikrofonotik solasin, nire gisa. Hau da herrigintza, hemen denak ari gara borotu ez, inork ez dugu deusere kobratzen. Hortaz, nahi duenak lagundu, baditugu kutxa batzuk, hor bat, bertzia, postetan bertza, lau kutxa, orduan zuen borondatia ongi etorri izanen da, gure ikuskizun hau martxan paratzeko, urrengo urtetarako, edozein gauza, zuen ekarpena, gustora hartuko dugu, borondatia jakina, akautzen dugunean, eba duzue urbildu, eta kutxetan zuen ekarpenak egin. Eta hori erranta bai, erranen digu etortzeko aberratzeko hori bai, ez? Nahi duzu etorri? Merezi duzu etorri una favor, txarko aberratzeko guztia. Etorri elkarrekin gaur dugu argazkia parte hartzaile guztiak batean, lekua egin behar dizugumen, fronton aski ondila dugu etxalaren zorionez eta gaitzen gara denak. Hortaz torri poliki, venga, ya txarro llega, aguantatzen diguna, jetu hartu denak erdira. Venga, segi! Etxalarko, abeslariak etxalarko, abes batza! Opa zue! Segi! Eskultzartu haiekin, denak gaietu arte. Venga, poliki! Denak, adin desberdinak, gizon emakume, ze gerra, ze kantua baditzia. Hortxe guain denak, abes batzakoak eta dantzariak! Hortxe giren erdi gordiak, amadeo eta olaian ere venga txala bat amadeo eta olaian entzat, hau pazue! Zuei eskerra egiten dugula! Eskerrik asko pareja opeiantze! Dute, itzut ez, handiko ditugu, ezketu atiko. Bai, ez, handiko dugu musikariak ere? Handiko dugu musikaria bai duen? Venga, ekipo, atorrezak ere, hombre, tozunat. Parte hartzaile guztiek egin dugulako argazkia gaur hemen. Hori daiko zoriek. Eta kaietetan gari torrizko egin. Jarrien ez dut lagunak zara niri gaur aurkezten lanetan, jarri men onduan favorez. Zue jarri.